Zuetako zenbat aritzen zarete jaiki eta korrikaren zuzenekoarekin gosaltzen? Jarraipen handia izaten du 24 orduko emisioak eta aurten berrikuntzak dakartza. Bi kamera daude furgonetan, GoPro bat eta irudietan ikusten duzuena. Hauxe. Pitzaletan antolatzelea, 24 orduzko seinalean mantendu alizateko. Aekako furgonetarekin egintzelea eta gira zan jende honekin edo zer, edo non, edo nora. Aurten, estreinakoz kamera guztietako irudiak zuzenean furgonetan errealizatzen dira. Txokontatik han, portatio honetatik han, 24 orduz, 11 egunak zuen etxeetara seinalea bialtzen ari geha. Bi kamera dara magut furgonetan, GoPro bat jarri ja plano orokor bat ematen, eta beste kamera bat plano motzak ematen. Hemendik han aldatzen juten geha, eta hemendik han trastu, hemendik dazkagun trastu guztiekin seinalea ETV-ra bialtzen dugu, YouTube-era. Eta hemen ikusi dezakegu, hemendik han ateatzen dena, YouTube-en sartzen bagea, hemen dagoela zuzenean. Gainera, aurten, dron bidezko irudiak hartuko dira, eta furgonetak pasa ezin duen lekuetan lauge motxila batekin egingo dira grabaketak. Ah, eta ikusi zenuten atzoko Iruñeko irudi hau? Honela grabatu zen. 360 graduko kamera honekin, makia luzatuz metro bat lortzen dugu, eta furgonetatik goitikan grabatzen, eta gero aplikazioan editatzen, 360 graduko bideo bat dakazu, eta editatzen soaz ikusne ezuna aukeratzen, eta puntuak sortzen. Eta honen dakagu, eta makia ezabatzen da, eta ez da gertzen.